Opa, kaixo, ongi etorri nire kanalera, ongi etorri The Last Guardianera, kapitulo berri batera, 10. kapitulora. Bueno, justu aurrekoan hemen ataskatuta gatu ginen berriz ataskatuta, eta lortu dut irikitzea, azken fineni martzan azan, trikori esan, itazuna ze hankakin, denboa guztien honintzen ematen, da azkenen irikiten dut, besti gabe. Eta irikitzen zaigu hau, ate hauek, eta batian, baten dago karro bat, hau da. Asik ate ingo dut, da ez dakitzen bardeten karronekin. Baina erdira emangoet, ni uste gora igo bardetela, ez dakit, nola, baina gora igo bardet. Emango dugu erdira, justu. Eta ni uste trikori esan behar diotela, hau katapulta modu uno zehose, nik goraka bez, hemen atatzen zait. Bultza. Edo igo. Ez? A ber, bere aldea jarrikoet. Hala. Joder, baina ez muitu. Triko. A ver, triko torri honean. Torri? Zozein behar da trikoekin baina ezakit zer da. Torri. Hor geldik. Oain. Eman. Hoi da, eharra. Eta hor ditut, bi palanka. Pentsatzet ate hau irikitzeko izango, lateriko pasatzeko, ez? Ondo, ondo. Hola gustatzen zait, ataskatu gabe. Zuraski gehiotan ataskatuko gala, baina bueno. Hala ez, hau irikitzea. Bale, hau da bestaldi hartzeon atea. Modenak irekiko ditut, ez, oze. Aixo. Eske ez dit kasuet, Bale, hauetan zer. Hemen ez zerra, nire uste bestaldetik edo aldontatik lehenago goran ikusi dugun ate hoi, ez? Oze.
Aurrera saldatu behar dut trikoki, fijo. Bakarrik triko ekarri behar dutela honea. Eta non dago? Uste talde hontan dago, alde hontan amar du bai. Hor dago. Aurrako kapitulo non egigo ginen. Eta saiatu nintzen gero baino. Terri, triko. Azken aldi nezik kaso hondik egiten, Ba, salto ditago ez? Ondo. Venga. Antxua da, Pazientzia auki behar da. Eta nik uste horrea gora igo behar dutela. Bator. Itxiko da horrea ez? Oze. Torre, triko. Zer pasatzea? Zer dago, beldurtuta? Bai ez, bidatzen jarria horrea gora. Bai, salto ditu. Ondo. Torri, guazen. Uratzei gustatzen, no? Barria dakaten bakoitzen begi piztu eta zaizkio. Horgora. Horrela gora igo behar. Nahi. Hortxe, triko. Mesedez, venga, tío. Buah, eta non iten naiz, tío. Triko, etorri.
Ez. Hor, geldik. Jorrea, ez da intzaia, tío. Ez, tío. Hor. Serio? Esperatzen nahi naiz. Zea. Joder, tío. Handik ezin dataz. Eske hortik egin da. Noain. Ze, tío. Noain. Buah. Kauen dios, kosta zaizu, kabroia. Ni bera mijoa, zo segit goitez. Vale, buceatu dezaket. Eta zenbataino buceatu dezaket. Izain beste. Bora. Beraino jetxi beharko. Hemen zer da hon. Nazto aldo eta nazto ze. Gatreko jetxi ba.
Honen atzen... Bale, eta buzatzen bat. Ez, itxita da bat, tia. Bale, hortik enetorria. Interruptoren bat aurkitu behar da, eta... Trikon gainean jartzen banaiz, zer ikusten. Buzatu ingonik, aldan gehiena. Ezin dut. Hemendik ezin dut. Txara etor dago nintarrutarera, nola? Zientziak inartuko dago. Leheno kaso indiet da, buzatu indo. Bahar ardia jun. Este pitoik ikusten, tio. Ez da.
Nire irudimena da, adarrak handitzen dijoazti trikonak. Zulo bada. Bale, ez nun trikokinen behar. Trikokin seguraski zozein barko dut, Soy fijo. Venga. Ups, kamera hori zait. Txuere, eske bobia da jarrita. Hola, xe. Ahora están berek zen hortzen, Hijo, tío. Vale. Zozerik iat. Zozeiriki da, beran. Zakize, baina zozeiriki da. Jo, ni hola buruakin, bale horrate bat irikia. Argitasunek izan, hortirikokin jumara den baino bai. Vale, a ver. Vuelta mando, Orko atera juntan, fijo. Ez, venga. Atzea.
Cuidado, cuide. Alok. Akira. Ja, Triko. Zai, gaizki esate duten, o... Cuidado. Alok. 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 Ikoi. Naiz abidatzen, ez zureta. Ureta sartatzen masakatuko. Vale, hor nahi zaitut. Eta hor berako ateoi hortikan pasagu, Triko fijo. Triko. Akira. Cuidado. Cuidado, cuide. Alok. Akira. Cuidado, cuide. Cuidado. Quédeme. Alok. Alok. Akira. Cuidado. Alok. Akira. Alok. Akira. Cuidado, cuide. Cuidado. Vuelta a ir a matar, vale. Alok. Quédate. También verá. Verá. Hortik, Triko, pasa. Bai, jauna. Kostata, Uste hor berriz ataskatuta gatuko nintzara. Serio, Vale, hor zargo. Eta, pentsatzen Triko konbaretan, Horrate bado. Eta horre Triko. Boku. Cuide. Cuidado, Soto. cuide. Cuidado, cuide. Cuidado.
Paginoa zoazen, baina zen nahi zuren jo. Beldurran bat dituzte eta atera sartza zijoala. Ez, argia, txetxo. Bate bat. Vale. Vale, berdina ingo dugu, ez? Igoen barretura. Igual salto egiten bau, hor goitik. Olatu bat itugu da... Ez da gaitzen, ere paranoia da. Bai, igo. Bai, hola da. Eta desaprovechatu hilde. Hola da. Kaka. Hola zan, tío. Eta ureta... Ureta sartu naz. Riko, segiare. Bazen gauzak ondoitea. Vale, igo. Vale, ondo. Eta bain, suposatzea... Iriketa daula, bale, hortik gana joan marko bat. Bale, eta zuzenen dija, oso ondo. Atamise Tarana, Ototuri Kuno, Irakazi, Arasai, Iniazi, Awi.
Historian parte da, ez? Bai, historian parte da. Vale. Vale, hau ez da jaisten. Ustot monstruak esnatu bartzula eta ez dela esnatu. Handik? Ez da? Eutxi da. Hemendik. Eta erna iristegean. Eta triko non da. Bueno, pakea arraira ematen egia esan, Eka sotzi pitzikiten da. Jo, batzezate, eskuduan ekala asiran da geroztik. Zer ez, eskoen ikustetela eskonbroak, batzen ez eskuduak inpuskatuten ditula. Bela horrean edat, jun, no? Vale, mato hemen didala, Bai. Ondikaz. Katetik. Nire txukan izan, baina bon. Lumak daude hemen. Trikonak izango ja. O gaiztua o bestianak. Bakigu trikon espeziako beste badagoela. Eta nora aurkitu dugu.
Salto egin beharko da. Pantalla dividida. Atakian ye head tripun. O nomasti ye harozi. Avira di kipi. O nasti. Está trico. Dia da bota eta zigun. Musika tentsio jarri diate, Aquí no acaba. Ah, mira, vale. Está bien, no me queda para regresar. Sí. Ay, fuera. Vale, en barnean despistatu, beste da. Hasta que se mata.
Bai, ez, bai, hemendik. Cabroia. Azkarra imar detoi. Zau bestik. Baita hoai. Bere buru gaina saltatuak non... Venga, oain bai. Ondo. Hortik. Lehi hortatik. Pixkate luzea izai gatzen, baina ezin dut moztu. Así que... de lo que hay. Epa... Treko. Junin da. Bueno, hola guztan dago, ze pixkat interesante uztate hurrengo kapituloko. Gustatu bat zaizu eman like, suskribitu kanalea eta hoxe, hurrengo kapitulon ikuste, Venga, beste bat arte. Agur!